bimila amabiko urriaren hogeta maikan eta abenduaren amazortzian dauzitegi gorenaren lan arloko salak, Euskal Autonomia Erkidegoko hausutegi nagusiaren epaiak berretziz, bi ebazpen ebatzi zituen Teatro Arriaga eta Nex Udalen Presek, zuzendaritzakoak ez ziren langileen soldata burristeko adostatutako akordioak ez zirela legezkoak enpresen, akordio, kolektiboetan sinatutako lanzariak eskuratzeko langile hauen eskubideak aitortuz. Ebaspen hauen ostean, Bilbao Turismo, Lan Ekintza, Artxandako Funikularra, Bilbao Kirolak, Bilbao Orkestra Sinfonikoa, Alondegia, Bilboko Artelan Berreginen Museoa eta Bilbao Arteko Langileek zaspireun inguru, enpresa hauek langileen interes ekonomikoen aurka, Euskal Autonomi Erkidegoko hausitegi nagusiak aitortu zituenak hain zuzen ere, aurkestutako elegite edo errekurtzoen ebazpen judizialaren zain daude. Auzitegi gorenaren bi ebazpen hauek ezagututa, langilei adostatutako ordainketa ekonomikoak ukatzen dituen bitartean, kanpoko zerbitzu juridikoak ordaintzen aldekoa den udal gobernuari eskatzen diogu, aipatutako enpresek errekurtsoan atzera egiteko beharrezkoa den guztia egiteko, eta bere garaian adostatutako akordio kolektiboen arabera, o adostutako ordain jasotzeko eskubidea aitortzea eskatzen diogu. Lehendabizi orain arte jasotako ebazpenak ikusita gobernu taldearen tesiaren aldeko ebazpena jasotzeko judizialki aukera gutxi daudela uste dugu. Baina hori alde batera utzita langilea korokorrean eta bereziki udal langile hauen lan eskubideak eta eskubide ekonomikoak irmoki defendatzeko garaia delako. Murrizketa hauek Zapatero presidentearen gobernu sozialistarekin hasi ziren eta PP eta Rajoi presidentea gintean dagoenetik areagotu dira. Langile klaseak ez du krisialdi ordaindu behar, bere espekulazio finanzieroarekin eta igi ezinen burbuiarekin eragin dutenak baizik. Uste dugu udalbatza organo egokia dala eta eskumenak dituela ez zoili jarrera politika garbia markatzeko baizik eta langileen eskubideak babesteko beharrezkoak diren jarraibideak bere beraien autonomiaren baitan administrazio kontzeioetara bideratzeko ere. Langilleriaren pobretze ekonomikoa eta lan prekarietate urratzaia dakarten eskumako politika atzerako jei eta merkatu, banka, aseguru eta enpresa handi batzuen aberasteari abaiera emanez. bueno, ba, eskerrik asko eta laster arte.